Gaueko 9:32 minutu, pronostikoak betez, 22 eta 12 irabazi diete Amianok eta Landak Zubizarreta laugarrena eta Arangureni Gasteizko hogeita pilotalekuan jokatutako Andre Mari Zuria torneoko B serieko lehen finalerdia. Gogoratuko dugu, bi bikoteentzat gaurkoa zela lehendabiziko norgehiagoka, eta gogoratuko dugu bakoitza nondik iritsi den. Batetik Unai Amianok irabazi egin zuen Masters CaixaBank txapelketako azken partida, B seriean Arkaitz Gabirondorekin ari da, eta bertan 22 eta 8 irabazi zieten azken aldiz Peio Etxeberriari eta Landari. Unax Landak hain zuzen ere Peio Etxeberriarekin ari da, eta galdu egin zuen Oiartzunen, Amiano eta Gabirondoren aurka 22 eta 8 Masters CaixaBankeko B serieko torneoko partida hori. Bestalde, Beñat Zubizarretak atzo jokatu zuen Lizarran, bertan irabazi egin zuen Bikuñarekin batera Peña eta Lozaren aurka, eta ondorioz txapelketako lehen puntua erdietsi zuten, eta Aitor Aranguren da gutxien jokatzen ari den pilotaria, ez da Mastersa jokatzen ari, eta beraz beretzako ere gaurko norgehiagoka garrantzitsua zen inolako zalantzarik gabe. Hasiera berdindua izan da, 5 eta 1 aurreratu dira gorriak, baina hasieratik erakutsi dute ahalez gehiago direla, Amiano eta Landa. Eta Gasteizko hogeita bezalako pilotaleku batean, non frontis bizia, lur bizia, pilotaleku luzea den, hori nabarmentzen da, zalantzari gabe. Eta gaur bai, gaur Unax Landak esango nuke desberdintasunak markatu dituela, nabarmen gainera, nabarmendu egin da gaur Unax Landa. Aurrekoan Amianok eta Landak ere Elgetan jokatu zuten, San Fermin torneoko B serieko atariko hori, orduko hartan ez zuten irabazterik izan, irabazteko zorian izan ziren, baina 22 eta 20 irabazi zieten Senarrek eta Lizeagak, gaurkoan erraz eta nagusitasunez irabazi dute. Erraz ez dugu esango, nagusitasunez bai. Eta gainera aurreko hartan hasieratik zalantzekin hasi zen Unax Landak. Gaur berriz, eman eta eman eta eman. Nola gainera frontisa bikain baliatu du, pilotalekura bikain egokitu da, okerrez baldin banago gainera Unax Landak Gasteizko hogeita pilotalekuan profesionaletan jokatu duen lehenengo norgehiagoka izan da gaurkoa, eta haze estreinaldia eman dion. Aranguren erabat defentsan eduki du, une oro, baina Aitorri ere tantoa sartzea ez da erraza, izan ere, naiz eta ez jotzailea izan, pilotari gogorra da, baliabide ikeragarriak ditu, airez izan, goitik izan, albotik, eta gaur ere horiek erakutsi ditu, eta beti bat gehiago jotzera behartzen zituen gorriak. Eta bestalde, aipagarria iruditu zait, Beñat Zubizarretaren partida hasiera. Etzen testu inguru erraza beretzat, finean, atzelaria bestea jotzaileagoa zen, beraz, berak teoria maila mintzat abagune gutxiago izango zituen aurreko kuadro horietan, eta izan ditu abagune gutxiago, baina izan duenean sartu da, saiatu da jokoa nola lan hasten, eta horregatik partidan bizirik mantendu dira. Bosna berdintzea lortu dute, naiz eta gero berriro ere 12 eta 6 egin dieten, eta Bosnako horretatik aurrera Unai Amiano ere jokoan sartzen hasi da. Hasieratik sartu da, baina bereziki boleaz eta ezkerrarekin ez dugu esango, tanto asko amaitu dituenik, ez dugu esango ostiralean Oiartzunen izan zuen distirarik eduki duenik, ez da gutxiagorik ere, baina bikain aritu da, bizi oso ongi irakurri du partida, oso ongi irakurri du testu ingurua, Landari protagonismoa utzi dio, eta horrek berari aukerak besterik ez dizkio ekarri aurrean, boleaz eta min handia egin du beste behin ere, eta horregatik 12 eta 6 aurreratu dira, baina ondoren berriro ere pilota aldatu eta Beñat jokoan sartu denean, ia harrapatu dituzte, ez dituzte harrapatu, baina hutsa behar izan dute, hala ere, 18 eta 10 aurreratu dira ondoren berriz ere
Amiano eta Landa, eta hor bai, hor jada partida erabat hautsi dute, Landaren nagusitasuna atzean gero eta handiagoa zen, Arangurenek naiz eta eutsi dion jada nekea ere nabaritu zaio eta ondorioz pilotak galtzen hasi da, Beñati ere nekea nabaritu zaio, urdinentzat partida oso exigentea izan da, gorriek asko bortxatu dituzte, Landak sekulako gaitzeko partida jokatu du, esan nuke ia pilotaka guztiak ozatu dituela, gehiago ala gutxiago, baina denetan min egin duela, zerbait egin duela, oso gutxi galdu du, orain arte behar bada izan duen hankazulorik handiena pilota dezente galdu izan dituela norgehiagoketan zehar, gaur guztiz kontrakoa izan da, gaurkoan apenas galdu du pilotarik Oiartzungo atzelariak eta hor egonda partidaren gako nagusietako bat inolako zalantzari gabe. Eta azkenerako aipatu moduan 22 eta 12 Amianok eta Landak erakutsi dute favoritotzat hartzen genituen torneoa irabazteko finalean diraia da eta zergatikan hartzen genituen favorito, ez? Ahalik eragarriko pilotariak dira, Gasteizko 20 pilotalekuan hori nabarmentzen da, esan dugu moduan zoru azkarra eta frontis bizia, grazia handikoa dituen pilotalekua delako, eta gaurkoan hori erakutsi dute, ez, erakutsi behar zuten, eta demostratu baino gehiago egin dutela esan daiteke. Zubizarreta eta Arangurenen inguruan zer esan, Zubizarreta Laugarrena eta Arangurenen inguruan, Beñat saiatu da, nola ala jokoan haste, baina Aitorrek ez du dominatzera pasatzeko aukerarik ere izan, une oro defentsan aritu behar izan du, ondorioz partida amaieran nekatu egin da, logikoa den moduan, eta horrelaxe amaitu da partida, 22 eta 12 merezimendu osoz, Amianok eta Landak irabazi dute esan bezala, eta larun batean, hilaren 8an finalean izango dira, ikusiko dugu, bihar jokatuko da beserieko bigarren finalerdia, Aspe enpresari dagokiona, bertan Murua eta Eskuza Rekalde eta Gabirondoren aurka izango dira, eta hortik irtengo da Amiano eta Landak zeinen aurka jokatuko duten hilaren 8an. Gogoratu beraz, Amianok eta Landak 22, Zubizarreta Laugarrenak eta Arangurenek 12 Gasteizen.